datza esku batean, gure anai bat ito bezala, Gibraltargo txasartean. Mundu berri bat bilatu zuen, arnasik zuen artean, baina sarrera garesti dago Europa zaharreko atean. Begiratzen da azalaren kolorea, horren neurrira bereizten baita goia edo eta bea. Guri tokatu zaigu Iñakiak izateko orea, dudatan nago hau edo hori zein ote dugun hobea. Ez da inberria, zarratela esango